munduko lehen aireko tranbiari buruz hitz egingo dugu, hemen Donostian. Duela 100 urte pasatxo, Donostian, Ulian, munduko lehen aire tranbia eraiki zen. Noiz? 1907an. Zelanda Berria Britaniar Inperiotik independizatu zen. John Wayne eta Frida Kahlo jaio ziren. Picassok Avignoneko andereak margotu zituen. Finlandian munduan lehen aldiz sufragio unibertsala dugu eta emakumezko hautagaiak ere. Beste bideo batzuetan ikusi dugu 19. mendearen amaieran Donostian diru asko zegoela. Espainiako erregeak etortzen dira, batez ere Maria Cristina, eta Biarritzen Frantziako enperadorea, Napoleon III. Atrakzio parkeak modan jartzen ari dira. Ulian usotiroak, jatetxea, tenis pista eta terraza handia zegoen. Itsasoaren eta hiriaren ikuspegi ikaragarriekin. Joateko Espainiako lehen tren elektrikoa instalatu zuten. Baina ez zuen bide osoa egin goraino. Horretarako urte batzuk beranduago munduko lehen aireko tranbia eraiki zen. Ordura arte merkantzirako antzeko gailuak zeuden, baina inor ez zen ausartzen erabiltzen. 1907an Leonardo Torres Quevedo ingeniari kantabriar batek segurtasun arazoak konpondu zituen. Egin zuena kableak eta kontrapisuak dituen sistema bat izan zen. Jendea garraiatzeko behar bezain segurua izan zedin. Horrekin Ulia modako lekua bihurtu zen. Igeldoko atrakzio parkea ireki eta Ulia ahaztu arte. Datu divertigarria. Ulia munduko bidaiaren lehen aire tranbia izan zen. Geroago Leonardok berdin bat eraiki zuen eta oraindik funtzionatzen du. Niagara ur-jauziak zeharkatzen dituena da.